jotzen zuzenean. Orduan entzulei ere emango dira aukera, ba kantuak ongi entzuteko eta ongi lanaratzeko eta dira kontzertuetan ongi ezagutzeko eta kantatzeko. Zuzenekoetara begiratuz hori ez da horrela izango, jende batzuk baten bat etorriko da gure laguntzera eta horra bai izango dara banda estandar bat. Bai, egize da, hasik eran guretzako besoka izan zalapur bat dela otik irura pasetiet, baina bueno, irun artien oso ondo konpondu gara, eta gero ja pentseta auki dugu ja gure helburua da udara udan jotzea. Hori esan daiteke, bai. Orain ja Ander geria geratuko da abeslari moduan, hori fijo, orduan ba norbait etorri beharko da, ba bueno, bateria jole funtzio hori betetzera.